mi va tu la un bat zuen da, hasiera mundu zago, porque ikaldizeri, bueno, autone lurren azpien da horren edizinoa edo. Hasiko dugu eta nakatu sanien lan mundik bideratu edo lan antolatu dosie. Lehenengo eta behin, gizu bat egin izan daigan nien, eta esan bandera bat. Nik zer egin dezaket, irazio eta zuen dan be. Egin izan daigan nien, eta kalera horren irantzuteko, hasi ginen, gauzak plantietan, ideiak ipintzen dut. Daigan nien, eta horretarako, aurton lau tale, lau erakunde bat dire, lehenu bat iz. Gernikak imundura, iok astea zaldada, Lurgozo eta Lurgoriko Gartzaparak. Zautan den altien, pentsu di ideiak, egin dire kontaktuak eta mundiako gortutze ondesatu dudan programiri. Bueno, horren nizan egin dezaket zer egin deket, ez da? Horretarako pentsatu dira gauzami. Alde batetik, teori apurtxo bete motie ideia barrizek eta asantzie, jenteik ikizitizen bauzela modu barrizek, bide desberdinek, gaizetei aurre egiteko, eta gero nahi zindogu bat ezbe, praktikotasun ez da, ideiak ondo dauz, baina nik behin eta zindik. Zerbeti gabiz, bat diskurtzoan, zorra zaldiz ondo dau, baina, gero, eguneroko eta zunien zeu zer egin. Eta horretarako, programan ikusiko duzunez, ba, aukera desberdin edoz. Bueno, gero hasteko, azalduko duguz, ideia edo paradigma barrizek. Bat ezeko bat ezaskundie, eta bezpire Transition Towns edo Transitionako errez edo komunitateak. Bizer, guen egin du doi inguruko, mai ingurue izango da. Eta bat ez bene izin dugu egin mai inguru bet, bertoko gaz eta gure esko aldiez berbaitzeko. Zerri askotan proiektu horretaz berbaitzen da, eta beti kanpoko jendea bide eta kanpoko interesa dauz jokoan ez da, eta nahi zen dugu bertoko jende gaz ez da bide egin gure eskualderako eta gure herritarrentzako. Egoazten nien, beste arlo bat hartuko da, ekonomia zarituko da, eta horretako banketikoa zeban eta ekonomia solidarioa azalduko dire. Eta bai gaurko nien eta egoazten eta eguen nien, egongo dire itzaldizek, baina gero bat ezbe, nahi dugu jendearen parte hartzen. Zola zaldizek, hemen programan agertzen da gaur itzaldi eta egoazten dinten dagoen zola zaldizek, baina gaur be, zola zaldizek nahi dugu. Izan ari bakoztak, tarnetxo bat behar behitzeko, baina gaur nahi dugu, ez da behar da zabandu. Zan dugu modure, eguen nien, baina praktikotasun da, zer egin neke, ba, hamen, azalduko dire, zelako aukera dozen eskualdetik lanetzeko, eta bebai, azalduko dozkoze, ba, Marokotik eta Brasilitik atasun aldezkeritzek eurek zertan nahi diren. Eta nahi dugu guri azaldu, eurekin, eta EPP guri erakusti ezertan nahi diren. Barikuen taierra izeko da nagusi zen, ba, hiru urtuek gure entzietan, eta gero, ba, taierraren hausten jolako talde dinamika bat sustatu nahi da, eta zabatuen, ba, kalera jokot dugu buru bela. Kali hartu nahi dugu, eta horretarako, ba, lehenengo Bilboko bizitalde atorriko da, zantzeko eren esperientzia, esperientzia desberdinen dauz bizikleta eta bideko esen inguruen, bai Donostian, Zarautzen, Ungizen, Bilbo, ba, Bilboko fintigaz bat egin dugu, ba, euren esperientzia eskarmentu ezagutzeko, Gernikeko bideko esen diseinu kolektiboa egiteko, eta gero ja kali hartuko dugu, beste bat. Bide borrez eaziko gara marketan, eta gure duguz bizikletak gara kaliek hartu. Eta bueno, hau da, aztie, erabetik zapatule. Bueno, gurko gain nagusiz eta iraunkortasunaren bide berrezek. Eta, bueno, ingo otrako sarrera txiki bet, zegaitzik heldu garen puntu honetara ez da, ezazkundea zer dan, eta